Euskaltzaindia eta Euskararen erakunde publikoa, hitzarmen baten atarian. Urtarrilaren 24 sinatuko da Bilbon Euskaltzaindiaren egoitza nagusian Euskaltzaindiaren eta Euskararen erakunde publikoaren arteko hitzarmena. Horra hor urrats berria, euskara bera Lapurdi, Nafarroa Behea eta Xiberoan indartzeko. Bistan da horrek ekarriko dituela euskararentzat iparraldean abagune berriak. Horretarako sortu ere Euskararen erakunde publikoa. Bertara, bildu dituztela Frantziako botere publikoak euskarari buruzko ahalak. Aspaldikoa da Euskaltzaindiaren eta Frantziako agintariek arteko lankidetza. Hartara, soka luzea dakarren horrek emaitza esanguratsuak ahalbideratu ditu hala nola, Baionan Euskaltzaindiaren ireki duen bulego berria, euskal toponimia finkatzeko lana eta zer esanik ez, iparraldeko euskaltzainek Euskaltzaindiaren zereginetan parte hartzea. Bi bitara datoz, beraz, hitzarmen honen emaitzak eta ondorioak. Lehena, euskara bera indartzea bizitza publikoan eta jende aurreko jardunean. Bigarrena aldiz, euskal lanak sustatzea iparraldean. Hainbatez, testu honek tresna izaera du. Hain zuzen ere, helburu horietan aintzinatzeko tresna baliagarria. Tresna izaera hori hasteko ideologia politiko orotik kanpo dago. Tresna honek azpimarratzen du, haatik, iparraldeko botere publikoen erabakia bertan agerian eta bizi berriturik ager dadin euskara. Hasian hasi, tresna horrexek hizten du Euskaltzaindiaren ekina, beharrezko diren baliabide ekonomikoen katea bermatzeko. Aipa ditzagun lehendabizi 2005 urtean Euskal Autonomia Erkidegoarekin eta foru herrialdeekin sinaturiko hitzarmenak. Jarrai dezagun Nafarroako gobernuarekin indarrean dagoena gogoratuz. Eta alboan ere ezin utzi Espainiako gobernuak ematen duen diru-laguntza azpimarragarria. Hasi besterik ez da egin, baina hitzarmen hau bestelako pausoa da. Euskaltzaindia goi mailako erakunde moduan aitortzeko. Jada egina da hori Euskal Autonomia Erkidegoan, naiz Nafarrokoan, eta oraintxe dator iparraldearen orena. Esan gabe doa horrek Euskaltzaindiare bere biziko bultzada eman diola. Euskararen akademia bera ere erraberritze prozesu sakonean sartuta dagoelako azken urteetan. Kideak, baliabideak eta eginkizunak ari dira aldatzen, esari-esarian. Berriztatze hori dena dela ezinbestekoa zaio Euskaltzaindiari batez ere 21. mendeko behar eta premiei erantzuteko. Horretan ari garenok, bestalde, argi dugu bide horretan Euskaltzaindiak batera jokatu behar duela. Dela botere publikoekin, dela unibertsitate eta hizkuntza industriekin, dela euskara eta euskal kulturaren arloko elkarte eta eragileekin. Batera jokatze horrek, elkarlan horrek, aintzat hartu behar du Euskal Herriko lurralde desberdinen egoera politiko, sozial eta kulturala. Argi dago, euskarak batzen gaituela. Hor dugula bateratze gaituen nortasunaren osagaia. Argi dago halaber batasunak nahita nahi ez, eraberekotasuna ez duela esan nahi, horrek euskara uhertu eta erdoildu baino ez baitu egiten. Urtarrilaren 24an, Bilboko plaza barrian, Euskaltzaindiaren egoitzan, euskara eta frantsesa mintzatuko dira. Hor izango dugu aukera aparta berriro ere bi hizkuntzak gaztelaniarekiko batera, herri honen errealitate bizi eta esanguratsuak direla aldarrikatzeko. Era berean, Euskaltzaindiak beteko ditu, beste behin ere, azken 90 urteetan egin duen bezalaxe sorrerako helburua, alegia, euskara ikertu eta jagotea euskararen herrialde guztietan.